Gaurko galdera serioa da, oso serioa. Zein da Debabarreneko tortilla pintxorik onena? Izan ere, zein ez zaio tortilla pintxo bat gustatzen. Taberna batera joan, barra begiratu, eta normalean bertan egoten da tortilla pintxoa. Mitiko bat da. Baina, non dago onena? Horretarako, 4 herri eta 8 taberna bisitatuko ditugu. Mutrikun, Eibarren, Elgoibarren eta Deban. Tortilla pintxoak ezaugarri hauen arabera baloratuko ditut. Itxura, zaporea, zenbat tortilla mota dauden eta prezioa. Hau nire iritzia izango da eta gero bukaeran ranking bat egingo dugu. Goazen probatzera eta trepa betetzera. Herri hauetako zein tabernetara joan erabakitzeko zuei galdetu genizuen, Instagrameko story baten bitartez eta hauek izan dira zuen proposamenak. Oso itxura ona. Debako plazako izenbe taberna mitikoan gaude. Hau oso ezaguna da bere tortillengatik eta jende asko etortzen da bere pintxoaren bila. Probatuko dugu, itxura ona du, eta, hogei zatia ere ondo dago. Oso goze naiz, beraz, lagatzen badiazue, probatzera goaz. Lelena. Oso ona dago. Nire gusturako, lehen esan dudan bezala, odan nire iritzipean doa. Niri tortillak normalean gutxi egina gustatzen zaizkit. Hau, ez dago guztiz egina, ez dago bloke bat ez dela, baina nire gusturako niri gutxiago eginda gustatuko litzaiake. Hala ere, oso ona. Irakurri dut gainera, bere garaian, izenbek, Espainiako tortilla pintxorik onenaren 2. saria lortu zuela. Merezita. Oso ona. Iritsi da serio jartzeko momentua. Bozkatu egingo dugu. Lehengo pintxo tortilla jan ostean, nire balorazioak egin ditut. Esan dezaket, itxura horiska bat zuela, oso mitikoa izenbe tabernako tortillan, kolore hori, nozbait hemen izan bazara, jakingo duzu zertaraz ari naizen. Zaporeari dagokionez, ona zegoen nik nota apurtxo bat jaitsi diot, niri gutxiago egina gustatzen zaidalako, baina jatorra izan naiz. Motaari dagokionez, ikusi ditugu barran 3 mota ezberdin zeudela, ezakit gehiago egingo dituzte, momentuz barran orain 3 zeuden, eta prezioa ez dago txarto. Gero ikusiko ditugu azken balorazioak. Debako 2. geldialdia Labar tabernan egin dugu, hemengo tortilla pintxoa, beste itxura bat du, gutxiago egina, niri gehiago gustatzen zait horrela, baina oso itxura ona du orokorrean. Gainera begira zelako bistekin ari garen jaten. Oso ona hau. Tipula zapore asko dauka, baina niri gustatzen zait tipula. Baina, oso ona, Labar taberna nahiko berria da, orain dela urte gutxi batzuk ireki zuten, baina oso ondo funtzionatzen du jendea dago etengabe azkenean kosta ondoan dagoelako, eta benetan oso tortilla onak egiten dituztela. Hor lagatzen dut informazioa. Iritsi da momentua. Eman ditut nire bozkak dagoeneko, esan dudan bezala itxura hobea zuela esan dezakegu, hola melosoagoa, niri behintzat horrela gustatzen zai gehiago, zapore aldetik ere oso ona egon da. Motak, pare bat mota ikusi ditugu, txistorra tortilla eta tortilla normala, eta prezioa apurtxo bat igo da. Ikusiko dugu. Hemen gaude Mutrikun Bar Puerton, hemen Portukalean.
Sokale txikia da eta, xarma handiko taberna dela esan genezake. Urte asko daramadatza irekita eta gainera esan digute, temporada altan edo horrela jende asko mugitzen den momentutan, udan berezeki, 7 edo 8 tortilla egitera ere heldu diala egun berean. Beraz, itxura gainera nahiko ona dauka, gainera zer esanik ez bista hauekin. Ea, ze muzkoa dagoen. Oso suabea dago, patata zatiak handiak dira, baina zaporez suabea da, goxoa da. Oso ona. Zoriontasunaren dantza. Ni jaten, beti zoriontsu. Probatu dugu 3. tortilla, hemen Mutrikuko portuan. Esan bezala oso itxura ona eduki du, oso ona, bai? Igual honetarikoa, esan genezake. Zaporez ere oso ona egonda, suabe. Motak pare bat bakarrik zeuden, jamoia eta gaztana eta normala. Eta prezioa hemen ere apurtxo bat igo da. Ez dakit, kostan gaudelako agian, gero ikusiko dugu. Tortillak jaitsi bia da. Laugarren tortilla hemen Loretsu tabernan Mutrikun jango dugu. Hemen daukagu. Honek itxura solidoagoa dauka, baina, esan diatenez, hor barruan oso ona egiten dute. Ez probatzera. Gainera, komentatu diate, normalan aste barruan mota bakarra izaten dutela, hau, normala. Eta asteburutan berriz, jamoi eta gaztaiana ere jateko aukera egoten dela. Esan bezala solidoago dago, baina zaporea oso goxoa dauka. Suabe dago, arrautz zaporea dauka. Tipula etzaio gehiagin abari, baina ona dago. Patata bere puntuan. Betetzen hasia naiz eta oraindik 4. bakarregoaz. Emango dut nire bozka. Idatzi ditut dagoeneko nire bozkak hemen ere, Loretsu tabernan. Esan bezala, itxura solidoa zaukan, hori ere hartu dut kontuan. Gero, zaporea oso ona zakan, oso leun, eta niri hori gustatzen zaio, lan suabe egotea zaporeak. Motak, gaurkoan bakarra ikusi dugu barra gainean, naiz eta asteburutan bi izaten dituzten, hori ere kontuan hartuet, eta prezioa bestekin konparatu da nahiko berdintxu. Ikusiko dugu. Gure 3. herria eta 5. geldialdia hemen izan da Malape tabernan Elgoibarren. Oso ondo hitz egin digute hemengo tortillas, oso famatua da herrian ere, jende asko etortzen baita ona, eta ikusi dugunez, mota asko daude, beraz, horrek puntu batzuk igoko ezkio. Hemen daukagu tortilla, oso itxura melosa dauka, ikusten duzuen bezala, niri gustatzen zaidan bezala, eta, itxura bentsat ona dauka, gozen probatzera. Zugarrea. Oso ona dago, oso ona, zapore oso ona dauka. Suabe dago, tipula igartzen zaio, nire gustatzen zait igartzea, baina ez egotea oso fuerte. Eta bere puntuan dago, esango nuke. Bukatu dugu. Eman ditut nire bozkak hemen, Malape tabernan ere. Itxura oso ona zaukan, gainera barratik ikusten itxura ona zutela, zaporea oso ona, izugarria, hitze gabe. Eta, motak 4 mota desberdin zeuden, galdetu dugu gainera, piperra zutenak, beikona zutena, jamoia eta gaztana eta normala. Beraz, aukerak ere badaude, nahi izateko tal. Eta prezioa berdintxu ere. Badago baten bat hor pixka merkeagoa dana, bukaeran ikusiko dugu zein, baina, besteekin alderatuta parekatuta dabiltza, prezioari dagokionez. Guazen hurrengoaren bila.
Bigarren geldialdia, 6. tortilla hemen Elgoibarren Tantaka tabernan. Hau bai mitikoa. Hemen ikasi dugun danok, etorri gara ona nozbait, tortilla pintxo bat jatera. Gainera, hemen destakatzen duana motak dira. Kontatu ditugu guztira oraintxe bertan barran zeudela 13 tortilla. Desberdinak 8 bat edo mota desberdinak. Imaginatu. Baina bueno, hemen daukagu protagonista. Itxura sendoa dauka, baina barrutik gutxi eginda ikusten da. Ea zemuzkoa dago. Nik taberna hontako tortillak askotan jan ditut nire batxilergoko epoka horretan, garai horretan, baina aspaldi ez dutela hemen jan, beraz, astuta ukadala esan dezaket. Guazen probatzera. Hoxe dago. Nire gusturako gatz pixka bat falta zaio, baina oso zapore goxo dauka, oso suabea. Ez diote tipula zapore handirik hartzen, oso ona dago, bai. Hala ere. 6. tortilla da, eta pixka kostatzen ari zaite, hau bukatzea. Uste bi falta dira oraindik. Sendoa den arren, barrukoa biguntxo dago, hori gustatzen zait. 6. tortilla ere bukatu dugu. Honen balorazioak eginda, alde batetik, itxura oso ona zakaten, danak dira oso sendoak, barran begiratzen egon gara eta danak dira sendoak, hala ere barrutik gutxi eginda daudela ikusten da. Zaporeari dagokionez ona egonda, suabea egonda, gatz gutxirekin, baina bueno, ondo, motak lehen aipatu da bezala mota desberdinak 8 edo 7 bat zeuden, momentuz garaie, eta prezioa berdintxo, baina apurtxo bat bajuago. Gero ikusiko dugu bukaeran. Zazpigarren geldialdian gaude, 4. herrian, hemen Eibarren, Bulebu tabernan. Hau, gure Instagramean jarri genuenean bozka zen ezaten, bozkatuenetako bat izan zen, beraz irriketan nago probatzeko. Oso itxura ona dauka, hemen Bulebu tabernan. Taberna berria da, 2023an ireki zuten, eta oso kritika ona jaso ditu orain arte, tokia bera oso polita da, oso ondo dago apaindua, eta 3 mota edo ikusi ditugu barran, beraz, badago eskaintza, goazen probatzera. Arrautz zaporea dauka, bai? Ea barrutik. Tipula kantidadez, perfektua dagoela esan dezaket. Merezi du daukan fama. Esango nuke baietz. Azken zatia. Oso ona. Eskerrik asko gomendio guztiengatik, Oso ona. Zazpigarren tortilla jandegu eta balorazioa ere egin dut. Zuekin partekatzeko, esan bezala, itxurari dagokionez oso itxura ona zuela ikusi dut, gutxi eginan, goiko kapa horrela pixkat gogortxoago barrutik melosoa, niri gustatzen zaidan bezala, 17. aldiz esan dut, ja. Zaporeari dagokionez ere, tipula zaporea saken igartzo zitzaio, baina niri hori gustatzen zait, beraz, ondo. Motak, 3 mota desberdin ikusi ditugu, baina originalak iruditu zaizki batek saltza berde bat baitzaukan gainetik, eta, originala da, nolabait, 3 mota desberdin. Eta azkenik prezioa, nik Bulebu izateko garestiago espero nuen, beraz, harritu nau, baina onera. Zortzigarren eta azken tortilla. Hemen Eibarren Juanito Manuel tabernan. Hemen hau ere oso mitikoa da. Esan dezaket probatu ditudan guztietatik tabernarik zarrena hau dela. Hau taberna hau lehen Kalbeton kalean zegoen. Eta, badara matzaia urte batzuk hemen urkizun. Baina, hemen ere beti dago jendea bai kanpoan eta bai barruan. Tortilla ere oso mitikoa da, taberna honetan, nik uste eibartar orok eta eibartarra ez dan orok ere probatu dela sekula tortilla hau. Itxuraz, ikusten da, ez daukala arrautz gehiagirik, igual bestetan bezala, baduka konsistentzia apur bat sendoago bat, baina aldi berean gutxi egina dagoela ikusten da.
potente, gazitxo. Oso ona. Lehenago ez dut aipatu, bozkatuena izan da. Tortilla bozkatuena. Eibarko tortillarik bozkatuena. Zegatik izango da. Bueno, bukatu ditugu, dagoeneko 8 tortilla janda. Dakatripa, Manuel Taberna, esan dudan bezala fama handiko taberna hemen Eibarren, eta merezitakoa. Itxuraz, oso itxura ona, oso, tortilla holan potentia. Zaporeari dagokionez oso ona, gazi puntu batekin, pixka gazia gustatzen bazaizu hau da zure tokia, baina oso goxoa orokorrean. Motei dagokionez, 3 mota desberdin ikusi ahal izan ditugu, hor barra gainean. Hau izan da dana gaurkoz, tripa behintzat bete dugu. Eta gomendio honak ere utzi dizkizuegu, orain badakizue jai egun hauetan, aste santuan edo nahi dezuenean, bueltatxo bat eman eskualdetik eta tortilla pintxoana jango dituzue, hori seguru. Bitartean sartu eta kitxo.eusen eta kuskusiatu gure sare sozialak. Aio! Tortilla nahi dezuen, Beste zei jamea ditu? Zezio, Dau oso ona benezken. Zei? Mekagoan. Tu bazkalduko 8 egunetan. ASMR. ASMR. Beste bat nahi? Ai, ez, eskerrik asko, nahiko, bai, nahiko.